osasun mentala gehiago enfokatuta nerabeen artean, baina orokorrean, eta gure ideia izan da alde batetik kartel batzuk egitea besarkada temateko eta gero flyerak banatzea informazioarekin. Bik egin ditugu, bat ansietateari buruz eta bestea ansietatea eta depresioari buruz, eta eman alduen informazioa izan alda adibidez txere egin ansietate atake bat izatea edo zein dira bere sobre todo enfocado en los adolescentes. Nuestra idea, como ya habéis visto, ha sido repartir abrazos y hacer una cosilla. Y luego repartir las calles con el tío. Pues que tuvo el proyecto.